Adin ezberdinetako zenbait neska mutil talde osaturiko gazteria baten parteide naiz. Helduenen taldean, potenteagotzat jotzen diren ekimen puntualetan eskualde osoko ordezkaritzak batzen dira, Lekeitiar taldekide baten familiaren lokal leiogabe batean. Enaiz zaharrena, baina banintz bainoago, Apaiza naizen aldetik. Lekeitiarrentzat, Gizaburuako abadea edo Amorotoko abadea naiz, segun bakoitzak zein herrigaz duen lotura gehiago. Lekeitioko estamentu dominanteentzat intruso nahazle bat. Lokal doatxuki itxu honetan, argia jotean edo mozten digutenean, aurpegiak askoz deigarriago egiten zaizkit, neskenak batez ere, bi kaxa tentetan kokaturiko kandelen argitasun asimetriko da. Gaur, horrelaxe tokatu da nire pozerako. Bizkorre gili behar da, kandela gurtu aurretik. Zerbitzu sekretu egisil grabaketak egiteko gogo adina baliabide balute, batzarraren radiografia onela jaso ahalko lukete. Eta orduan, hemen atzar bateko elkarrizketa bat agertzen da, azkenean, ateratzen dute, erabakitzen da, horri batzuk banatzea herrian. Oraindik horri hortan zer dagoen ez dio. Horri batzuk zabaltzea herrian. Eta jarraitzen du. Panfletoa esku etsaietara iristea etzen zaila izan, taldean beti izaten den balienteago batek, Guardia Zibilaren kuartelaurrean jaurti baitzituen pare bat, irakurtzen ezekiina bata jasotzea gertatzen bazen, bestea bazekiinari pasa ziezaion. Horriak zabaldu zireneko, gazte batzuk kuarteletik pasarazi zituzten, Gernikako kuartel zentraletik bereziki etorritako Bentoso kapitain beldurgarriro entzutetzuak egoera esploara zezan, era provisionalki zirikoan. Ikidatzi du panfletu hau? Ez jauna. Zautu erez? Nik ez dut horrelako zerrikeria irakurtzen. Zerri artean dabilena zer dut? Untxia! Lekeitien bada familia bat untxianakoak esaten zaio. Gure familia zer du Lekeition? Nik beti kuartela entzun. Txakur kontorik ez duk entzun? Hori ez entzuteko zerria izan behar da. Oraindik ez dira garritu gure familiaren nola litzateken. Uste do, ezak beldur gabe, inoiz entzun izan do, txakurranekuak. Eugestu sekula esan, oraintxe lehenengoz. Iritsiko zaizkiala uste dian maizago esateko motiboak. Oraingoz, irakurrezak horria harretaz, eta iratzezak itzulpena atzeko aldean. Itzulpen zehatza, Bakarra ere ez izango eta. Ire eta etorriko diren guztien artean kontradizio hori aurki baneza, denok batera pasaraziko zaituztet maitik era txakurragoan. Nik erdaraz gutxi daki jauna, eta beste ere askorik ez, dakizuen idazteko ez duk behar agintzarik. Bai, erdera diferentea egingo ez bagenduz. Alua, horixe bai ezin dudan abarkatu. Gure batasun territorial sakratua bermatzearen gerra bat irabaztea deklaratzea baino gehiago kostatu ondoren, orain hizkuntza nazionala ere puskatu behar aldiku zuen. Euskaraz horrelaixe ohituta gagoz jauna. Euskara eta kakazarra gure instituzio garbiago aparte, gaztelania bat eta bakarrean iatzeko diazue, aitzakea guzkiti izan duta. Entzun, hasi! Adi Lekeitio. Atención, Lekitxo. Lekitxo. Kakazarra, eusola esaten dugu. Lek, ka, lek, ku, Lekeitio, Lekeitio. Atención, Lekeitio. Orain zelan ezabatu behar joat lehen idatzi duana. Lekitxo. Letxoke. Erregimenak eta bere laguntzaileek egun apalgarri eta txakurgarri batera deitzen digute
el régimen y sus colaboradores nos convocan a un día humillante y Dios. Alguna ekintzeko. Itzulpen literala esan diate. Vaya en el sargento literal como un entierro. Un día humillante y terrífico, por completo. Bienvenidos a Barka jauna, baina utzi behin lehenik horria astiz irakurtzen, gauzarik erdiak ezin da zulertu eta hortik atera kontuan nik zer ikusi izan duiken aste honetan. Hori neuk erabakiko diak. 2 minutu dozak irakurtzeko eta bat ulertzeko. Enau Bermeotik alperrik etorri somorro inkompetente egin kategoria galtzeko. Gernikako kapitaina ez aldala behori. Ni kapitaina nauk, patroa kolunkatze zaizkidan edo nungo antzun. Ezkerrak hori itzuli behar egiztu da. 10 minutu barru natorrenean dena ondo ulertua eta hobeto itzulia ez badaukat, metodo ortodosora pasatuko baitu. Kasi gobe bera, gero berdin izatekotan. Zer esan duk ezbainketa zibilino hori? Mater amabilis hona pronobiz, handa. Ekin orduan horri euskitzea nahi espandu. Adi lekeitio. Horren irakurtzen du, original itzuli behar duena.